eta bestela ondo, lige kontuak eta somos. Jo, ba, azken alixan oso nahaztuta nabi. Bakitzu nik sekula ez dut eleuki ez eta askorik. Eta hori, saiatu nahizela, modu ezberdinetan, sexy izate. You're so sexy. Ala bez, ebez. Baina aurrekuan zereal kaja baten autoko izaten. Eta zertako da? Zereala banan hartzeko? Ez neska, betileak errizaiteko, olaxe. Eta hau dakotenetik gauzak asko aldatu dira. Aurrekuan, inkernu tabernara joan nintzen, eta... Mostu bat eta tortilla pintxoa, mesedez. Mendik? Bai, eta merotu pixkal. Alasa, hemen dana berdu da, bataz be, zire sartu zer erdik. Baizea, tia! Bai, eta entxoin, urrungo unian, trenan zain neguela ez da zinuan, mutil bat gertu datu xaten. Zer, ez teiza? Bai. Dane, hola? Bai, hola ditu da ze, txakurren peluke iso bat. Ui, fascinantia, eh? Eta ze hortan urtetu zu da lanetik? Benetan! Bai, eta ez dut onena kontau. Akordaikin zauzkokin, nire kantu irakasleakin. Bai, kaso ikitzizu nahiten. Bai, ba, oin baitin doz kaso. Euskal Herrian euskaraz, nahi dugu hitz eta jolaz, lan eta bizi euskaraz eta hortaragoaz. Bada garaia, hori, hori! Guda hori gabe edo irabaz. Bai, zau jarriko zauta azte hartian bakarlari. Bai? Bai, hau sexy horrekin holtza zeuk bakarrik beteko zu. Jo, neska. Bai, baina atzo astu nixaten erabikia. Ta, etzen huli gau? Ba, ez dut azu zein iztuko baina, bai? Ez dut ezeu entendiken. Baina kontua da, katxarro honekin, ez zitua zeuru eta dagoetela. Ta ez tezu pentsau, igual ez tala hau, igual zuzea sexy je. I believe in miracles.